eskerikanis oroer, eskerikanis eskozaindiari, eskerikanis arantzatzuko fraidei, eskerikanis oroer. Tituluak ez dira agertzen. Orduan, lehen puntua da, Ipar Eskualeria eta Euskara Batua 1978 baino lehen. Historia luzea. Eta lehen puntua, 16. mendea, eta Baionan izan zirenek, entzunen dute beti ber predikoa, bena halere, Joanes Leizarraga aipatuko dut. Zuetaik batzuk estonatuko dira hori entzunez, Ipar Eskualerian Euskara Batuaren historia luzea da. Anitzek pentsatzen duten baino luzeago. 16. mendean hasi zela eran ezake Joanes Leizarragarekin 1580 Hona aipamen ezaguna haren Jesus Krist gure jaunaren testamentu beria liburuaren euskaldunei deitzen den aitzin solasean hartua. Irakurtzen dut eta irakurtzen alduzue. Bat bedeak daki Euskalerian, orduan, batzuek eraiten dute hori asmakuntza bat dela, ez 16. mendean norbaitek beskoizten baliatzen zuen eran mulde hori, Euskaleria, ez da hain harrigarria. Euskalerian, kuasi etxe batetik bertzera, mintzatzeko maneran ze diferentia eta ze dibertsitatia den, razoin hunegatik, sentsu egiazkotik aldaratu gabe, lenguajeaz den bezen batean ahali gehiena guziei adieraziteari jaraiki izan gaitzaza eta ez soil edo zoin leku jakineko lenguaje bereziri. Beraz, jadanik Leizarragak tokiko euskara ezberdinen gainetik beste bat txerkatzen zuen, beste euskara bat denentzat ulergaria. Bistanda hori ordunko testu inguru soziopolitikoan. Hori buruan ukan behar dugu, gauzak aldatzen dira, hola da. Bigarren puntua, ez ordu zue oano. Hemeretzigeren mendea Agostixao. Aipatu dudan Ipar Eskualeriko bigarren autorea Agostixao izanen da, beste batzuk bidean utziz, historia hori egiteko da, egina da, bena ez argikiene ustez. Euskara Batuaren historia Ipar Eskualerian adibidez. Xahok besteak beste Euskararen Akademia baten, eta hola idatzia da, usuenik frantsesi idazten zuen, bena alere, Akademia baten beharrezkotasuna azpimaratzen zuen, bestalde Euskara Batasuna ez bazuen aldarikatzen, beste zerbait da. Euskararen eta eskualkien ortografia batu baten beharra azpimaratzen zuen ere, eta bat proposatu zuen. Ona bi aipamen, lehena argitaratzen zuen Ariela aldizkariaren 20. zenbakian, 1855, otsailaren 16, dena badakizue, oai, frantsesez idatzia itzuli dut, orain arte imprimatu diren liburu eskualdun denetako ortografia okera eta baldare dela erakusten ahaleginen dugu. Ez du eranen dut. Guk proposatzen dugunak euskalki denen ezberdintasunerako balio du eta irakurtzen alduzue. Bigarrena, laster, la guerre des alfabets hortan, izan zen gerla bat Ipar Eskualeria, nula idatzi, nula idatz, euskara, itzultzen dut beriz, Nafar zuberotarean agintaldian, imperatiboan, zakitzat izan dadin, Lapurteran, Zaskiat, Gipuzkeran, zakizkit, ez dakit nolaren, ez da importa, Bizkaieran, zakidaz, eta bar, ez da importa. Euskalkien aberastasunak eta ezberdintasunak ez dute deuze aldatu behar gure ortografia nazionalaren, ez dut asmatu hori nazionala, ez dakit zergatik, mena hola zentxau, ortografia nazionalaren batasunean eta erregulartasunean. Aldarikapen hau argia da, hor ere xau beste behin aintzindari agertzen zaigu.
tituluak ez dira agertzen, ez da importa. Hirugarren titulua, Baionako lantaldea. 1934. Sar gaitezen, beraz, 20. mendeko bukaeran orain. Euskara batua lotua balin bada Arantzazuko egunekin, hori aipatu dugu luzez, aitzinetik bilkurak izan ziren Euskara batuaren oinariak lantzeko eta horietan sartzen dira Baionan izan zirenak. Txilardegiren gidaritzapean, zuzendaritzapean, 8 hilabetez, aste oroz, 8 euskaltzale bildu ziren Kordolie Karikan, 14, dena badakizue. Euskaltzale hausart horien izenak ziren, Txilardegi, beraz, eta Eneko Irigarai, eta koak, Jesus Olaun eta Telesforo Montzon penbekoak, Jean-Louis Davant, orduan, lauak, bai, egoaldetik ieslari, buruan ukan dezagun, Jean-Louis Davant enbatakoa, eta hiru iparaldeko Eliz Gizon. Roger Idiart, ez ditut eman ordena alfabetikoan, parkatu, Pierre Andiazabal, eta Jean Iriart Urruti. Lana zen, Euskara batzeko bidean, ortografiaz, aditzaz, eta izena gehi kasuaz, izen sintagma, detzezazue nahi duzuen bezala, bena, izena gehi kasua, gehi determinatzailea, nula, edo gabe, nula idatzi, hori denentzat. Eta taula batzuk ateratu dituzte. Taldearen lanaren fruitua bergunean, beraz Kordolie Karikan Baionan, 1908 lauko agorilaren bukaeran, eturri ziren eskualtzaileek aurkeztu zieten. Eta hoien artean agertzen da, adibidez, Aresti eta jakin dezazuen, etorri zela Baionar, edo joan zela. Bai, eta 1908ko urrian, Arantzazun, Mitxelenak aurkezturik eskualtzaindiak onartu zuen orduan frutu edo lan hori. Besteak beste biztan da. Baionako biltzararen erabakiak izenburuarekin proposamenak 1906an agitaratu ziren. Ikusten duzuen bezala. Azpititulua hor da, bena interesanta da ikustea alere, ouverture d'un important colloque sur l'unification du basque littéraire, beraz ez da asmakuntza bat, Irurgoita lauean batzuek hortan ari ziren, batzea bederen euskara idatzia. Hauzkoa beste zerbaita. Orduan, hona entzun duenari, ez dakit hori hola eginen dudan. Bai, hau da, bizik importanteen ezat. Hau da, orduan, nula aurkeztu hori narratu joan da, bena, narrazioa. Historia horren narrazioa. Nula eran? Nik eranen nuke Baionan sortu dela, gako txartean, euskara batu modernua, gako txartean, biztan da. 8 hilabeteko ernaldiaren ondoan, 4 urte berantago eskualtzandiak bataiatu zuela, eta biztan da, ondotik orain arte, hezi duela, ene ustez aski untxa, eta ezagutzen dugun arrakastarekin biztan da eskual gizarteari esker. Baina, hola, nik ikusiko nuke afera hori. Hona, entzun nahi duenari, hori buruz eraiten dio, Arantzazura etoriz ezin zen Jean-Louis Davantek, da mezu personal bat, email bat edo mezu elektroniko bat, irailaren 15koa eta hau da idazten duena zubereraz parkatu. Arrakasta guzia Arantzazura, aldiz zer egin zen han, Baionako dosiera urun hartu. Eta, hobe segur, ez bazien egin gure lana deuzetako, ez zukezen, eran nahi du, ez baliz izan onartu biztanda heben, deuzetako izanen zen, hoi argiduzie, eta ez di sekulan aski harapikatuko
Euskara Batuaren aita txiladegi dugula hiu egoaldeko eskualtzaleek eta lau iparaldekok lagunturik. Hortan. Eta hori ere eraiten du, zumbat denbora galduko zen Batualako bidean, orduan proposamen horiek izan ez balira onartuak izan. Uletu duzue. Hau da galdera. Zer iganen zen Baionako lantaldeak bere proposamenak mahain gainean ez bazituen ezari, eta biztan da, 4 urte berantago, Arantzazurako mentxilenak ez bazituen ekarri. Nik, dabantek bezala, uste dut denbora gehiago galduko zela Euskararen batasunaren bidean, zenbat hori nik ez dakit. Mena denbora galduko zen. Aitzina. Eta aurrera. Euskara Batuaren eragina ipar eskualerian. Hori da. Gai hori, Euskara Batuaren eragina ipar eskualerian duela guti irailaren 13an Baionan aztertu du Euskaltzaindiak zuzen antolatu zuen Euskara Batua eta ipar eskualerian 1994-2018 kolokioan. Jean-Louis Davanteko oroitarazi ditu zoin zen orduko giro soziopolitikoa, kronologia, zergatia eta mamia. Geixan Alfarok goizaldian ziren lekokotasunak Jean-Louis Davant, eneko irigarai hor zen, bena moderatzaile gisa, ez da hor. Geixan Alfaro, Jan Bati Dirasar eta Joseba Intxosti burratzeko. Ez dakit denborarekin zertan izan, hortak apatakaz nahi baduzue. Orduan, lan egin zuen bereziki Geixan Alfaro, orduan, hau da, aldizkari anitzetan. Herri hastekarian, Baionako Zabal aldizkarian, Bazkekler eta Eko du Sud-Ouest oie frantsesezko egunkariak, bena, bazuen leku tiki bat, Bizpaiu lero euskaraz idazteko, Euskara Batua xarazi du, eraiten du. Berri zen, harentzat, asmatu zuen dena. Euskaldunak aldizkarian, ekaz hastekarian, eta baie, bazuen memento labur bat, 5 minuta, Radio Koto Bask iratian. Orduan, hau da, eraiten duena, ekarri du zerrenda hori, eta nik behitut, aktak bitzen baititut, testuak emek ere zebitzen ditut, badut lehentasuna, ze xantza. Eta hau da, haren ustez, izen horiek, mera gehiago badira, biztan da, egoaldetik, iparaldera joan dira, eta hoai, osoki normalak dira. Egunkari bat, ez dugu erane, jurnala irakurri duk, ez, egunkaria irakurri dut, biakuntza, Ordin, aldizkarian, zerki, antzoki, arduradun argazki, atzeria, aurrezki, baseri, batzordetan gira, egunero. Egoera, egoitza, egunkari, ekoizpen, eleberi, erakunde, eta abar, aditzak, arduratu, nik baliatzen dut, hasea arduraduna, eta atzeriratu, atzertu, bultzatu, erabaki, guk trinkatzen, zentako ez trinkatzen dizugu, bena, erabakitzen zentako, harpidetu idatzi, izkibatzen gynin, eta hoa idazten dizugu, zentako ez. Izenpetu lorti, eta bar, aditzikoak ere, hori badakizie, ipar eskualerian gutiago erabiliak dira eta ziren galduak, edo ez dakit, nien espezialista alakarak eranen du nula zen, orduan, erdiaroan beno goizago aditrinkoak. Ni ez dakite. Eraiteko bena alere. Dakar dator da maigu eta bar. Bestea, Jean-Baptiste Dirasarek, presentatu du eria hastekarian luzez idatzi du, oraino, eretretan da, oraino, nula ortografia kambiatu zuten, CH hori utzi zuten eta isasatu zen, beraz xori, edo etxea bilekatu zen, eta haitzina. Atxe anitz ere, utz banda hor, galdu ziren, hainitz, bilakatu zen hainitz, anitz, bena geho, sibotar batek eranen du hanitz, eskerik hanitz, eta haitzina, urte, eta horako mila. Beti bost. Orduan, titulua, ipar eskualeriaren ekarpera Euskara Batuari. Orduan, labur bilduko dut, hobe da hola. Orduan, hasteko ikusten duzue nik
kalkuluak egin dituen, bena gaizki, atzo entzun dut Miriam Urkiak, eta errandu Miriamek kontuak, trompatu nintzala, ez ditiran, mena kumplitu dut, trompatu nintzela. Sartuak dira, oroar, orduan, 2017ko edizioan, bigarenean, Eskoazandiaren iztegian, 20.000 eta abar sarreretarik, 2000, nik kalkulatu dut hori, 2000, uste dut gehiago badirela. Nik uste nuen, 2017 izen, orduan, nula uletu hori, zuberoan erabiliak direnak eta hedatzen ari direnak, mena han bakarrik erabili zirenak, uletzen duzu, mena gehiago, zuk eranduzu, eguenun eta ez dakitzun bat. Trumpatu nintzen, ez da inpota, kalkuluak berriz eginen ditut. Aitzina, dialektologia, ez eran Eskoazandiak ez duela kontuan hartzen. Eskoalkiak enork eraiten du hori. Deus ez daki. Mintzatzen da, jakin gabe, bat. Bai, bat. Bon, irakusten duzue, orduan, oai dugu bederezi garen tomoa, izan ziren 2008 eta galdera, hoietan egun gune, inkestatu, eta iparaldean, 5 Lapurdin, 18 Nafarroa berean, eta 12 Zuberoan. Eta, Charlesek ez da hor eraiteko, bena, 2000 horren baino gehiago grabatu baditugu. Orduan, bada antxor bat. Aitzina, testua utzi dut, bai, interesante, bena denbora. Hau da, Laburski, inkesta bat, bada proiektu berri bat, eskora eskuz deitzen dena, eta hortan, denbora elgatzeko, eraman dugu inkesta bat. Eta hortan, galdera batzuk badira. Iparaldeko izkeren berezitasunak zaindu behar ote dira. Hizkuntzan iztasuna baliageari ote da eskoraren zat. Zure ustez, iparaldeko eskora batu berezi bat ote da, entzunten dute. Orain, zoin dira eskora batuari lotuak diren arazoak iparaldean, beharrezko ikusten ote duzu eskora batuaren izatea iparaldean. Eta hori ez dugu galdatu iztun arrunt bati, ez dakit doni behaneko arantzale bati edo laraineko arzain bati. Ez, galdatu dugu preskribatzaileei, nor dira hoiek, dira erakasleak, itzultzaileak, idazleak, eta bar, euskara baliatzen dutena, lantzen dutena, eta gizarteari eskaintzen jotela, preskribatzaileak. Geo, eiztunak eginen du, nahi duena, hori da, modelo bat eskaintzen jote gizarteari. Ez modelo bakar bat, bakotxa badu berea idiolekta, deitzen da, toa zuei esker, ezaten dugu, bazterotan oai. Orduan, erantzun batzuk, inkestatuen euneko 95 inguru, eran nahi du gehiena, beste batzuk ez dute erantzun, hortako. Gehiengoa edo denek, inguru eskora batua ipar eskualerean behazko dela pentsatzen dute. Euneko 90 baino gehiago hutsak, gehiago ipar eskualeriko izkeren berezitasunak zaindu behar direla. Euneko 90 baino gehiago eskora batuak eskualkiei kalterik ekartzen ez dela, ediak baino gehiago eskora batu berezi bat badela. Hori da ere ikusmoldea, ez da denena. Eta, ikusmolde batzuk, minuta bat, orduan, bururatzen dut, euskara batua da gure batasuna, euskalkiak, izkerak eta erregistroak gure anistasuna, denak beharrezkoak zaizkigu, mil esker, eskerik asko, eskerik hanitz.